Bilbo, Bizkaiko hiriburua. Momentu oro berritzen ari den hiria. Kultur ekintzaz beteriko herri handia. Antolatzen diren ekintza guztien berri jakin nahi? Gerturatu zaitez zabalgunean, merkatuan bertan, aurkituko duzun gazte informazio bulegora eta informatu zaitez. Bizkaiak informazio ugari ekoizten du gazteen inguruan, eta Bilboko bulegoak guztia batu eta zure zerbitzura jartzen du. Izan ere, lan, hezkuntza, bidaia eta beste hainbat gairi buruz informazioa eskaintzeaz gain, hainbat agiri lortzeko beharrezko duzun laguntza eskaintzen dizu. Besteak beste, ikasleen nazioarteko agiria, irakasleen nazioarteko agiria, Geo 25 nazioarteko agiria eta aterpekideen nazioarteko agiria lortzen lagunduko dizue bertako langileek. Astelehenetik ostiralera, goizeko 9:30 ordu 1:30 arte eta bazkalostean 4:00 7:00 arte dago irekia. Ez izan zalantzarik. Gaztea bazara eta informazio behar baduzu, gerturatu zaitez Bilboko gazte informaziora.